Irratila entzuten nijoala deskubritutako abesti kutxun bat da, nik aukeratu detena. Bernaten aurdunaldian alkizan induala egun batian ustekabian irratilan abesti ez ezagun bat entzunun beste askotan gertatu izan zaiten bezala. Malkotan hasi nintzen eta mezularia kanta zan, Olatzu Gaztina. Eta pixkat lotu nun nire egoerarekin, amatasun egoerarekin, eta nire laguna izan zen, nire lagungarri izan zen erditu nun egun arte, eta orduan txetorri izan gure mezularia mundura, Bernat. Gero berekin Olatzekin komentatu izan duet, eta beak alabai idatzitako kanta bat dala hain zuzen. Azkenean bere bizipenakin, behien bizitzak permititu arazte izulako bizitza berri bat idaztia, ez? Oso polita da kanta.